azken itzaldiekin itzaldiari ekingo diogu, eta bueno, gero ondoren gustuaren bagaude hemen edo tabernan edo seiko dugu. Bueno, orain Itxaslore Jertza eta Maitanen Erekan ditugu gurekin, biak dira filosofia irakasleak bigarren hezkuntzan eta biak dira hain zuzen Agora elkarteko kideak, eta Agora da bigarren hezkuntzako filosofia irakasleen elkarte bat. Eta beraiek antolatu duten, prestatu duten itzaldiaren titulua, hauxe, eriotza ikastea ere, bizitzen ikastea da. Bueno, 20 minutu, zuek ere. Bueno, arrastion lehenik eta behin, eta espero dugu lagurri izatea, eta batez ere pentsatu aspertzen bazarete, azkenan garela, orduan hori dauka positibo gureak. Baina ez, espero dugu ezetz. Bueno, aurkezpen honetan bai aurkeztu gaituzte ja, kasu honetan edo gaur esalakengo dugun erakustegu gure izena ez dela oso garrantzitsua, baina bai bigarren hezkuntzako irakasleak garela. Hortik hitz egingo dugulako eta horretarako ere nolabait. Eskerrak eman nahi dugu parte hartzeko gonbitea emateagatik, guretzat ere ore bat da Jose Zurmendiren omenezko edo zertan parte hartzea, nik irakasle izan duen eta uste dut bere gaitasun bat jende asko ez daukana dela filosofia transmititzea, baina gozotasunez. Eta hori gaitasun bikoitza da. Baina batez ere guk ikusten dugulako kongresu hau plataforma bat bezala, elkarlanerako plataforma bat, bigarren hezkuntza eta filosofia beste eremu batzuetan, beste realitate batzuetan lantzen ari garenon, eta horretan 8 ordu segunen edo askoz gehiago, segurunago, eta unibertsitatean edo beste esparru, ba, guretzat momentu honetan jasoago batzuetan ari zareten ontzat, ez? Uste dugu elkarlanerako plataforma bat dala, metafora bat egingo nuen, prestatuta neukan, ba, geneukan hor zuek mendian zaudetela, puntan, eta gure lana dala nolabait seinalatzea edo, baina konturatu naiz Everestaren puntan zaudetela, eta ni orain Batxurdinagoko institutotik lan egiten dudala, seinalatzen dut oso urrun gelditzen da, baina lan dabe uste dut jarraitu behar dugula lan hori egiten, ez? Euskal Herrian pentsamendua sortzen eta birsortzen jarraitzen dala, Azurmendi bezalako figurak ditugula, pentsatzea bera balioa daukala, eta hori transmititzea oso beharrezkoa dela. Baina torriko naiz ja gure itzaldiaren izenburura. Gure itzaldiaren izenburua eriotzaz ikastea ere bizitzen ikastea da. Eta honen atzean zer dago, ba, gatoz ona hitz egitea norbere buruaz beste egitea, osea suizidioaz hitz egitera gatoz. Vale? Eta suizidioak edo norberes buruaz beste egiteak filosofiatik lantzea izan dezakeen baloreaz. Eta izan dezakeen nolabait funtzio askatzaile, preventibo eta modu askotakoa. Zergatik gai hau, zebatzuk esango duzu, eta zergatik gai hau amen. Bueno, ba, hasiko naiz, zita labur batetik, azken egunak Gandiagarekin obratik datorrena. Eriotza ez da beste zergatik importantea, bizitzari importantzia ematen diolako baino. Bizi osoan bizitzen ikasten ari gara, eta bizitzen ikastea, hiltzen ikastea da. Eriotzarekin bizitzen ikastea. San bezala guk egunero filosofia ikusten dugu 12-18 urte bitarteko gazteen betaurrekoetatik, hori da gure foroa, ez hau. Eta ikusten dugu ere beraiengan batzutan filosofiari dagokionez dagoela gauza bikoitz bat, dagoela morbo bat, nolabait, baina beldur bat ere, baita asperdura eta beste gauza asko, baina orain horretan zentratu nahiko nuke, ez? Alde batetik dagolako kuriositate bat proposatzen ditugun gai askotarako, berria delako eurentzat, berria da norbaitek planteatzea, ze berei planteatu dituzte noizbait, baina berria, berria da norbaitek planteatzea kanpotik, eta berria da gonbite hori egiten dieguna taldean eta horretaz pentsatzeko, baina aldi beharrean esperientziak batzutan esaten digu beldurra daukatela, planteatzen dizkiegulako gai batzuk, adibidez hau, eriotzarena, edo hutsarena, edo
Ba, ez dakit, niri askotan errepikatu diaten galdera bat da, zertarako hitz egingo dugu horretaz nahitan ez? Zertarako, oza, ez? Baina aldiberean berezko jarrera natural bat daukate, hausnarketarako, igual zango genuke gu baino filtro gaitziago dituztela, ez? Edo usardi gehiago, edo ez dakit, bakoitzak interpretatu dezala, nahi duen bezala. Eta zergatik Jose Azurmendiren kongresuan. Bale, alde batetik hartu nahi dugu asko hartu duzuen urjauziaren metafora, ez? Gure helburua honekin da bustitzea. Eta zuek orain gero tabernara edo kiroldegira edo etxera zoaztenean bustibitza zuen beste batzuk, ez? Eta efektu hori egitea. Baita ere, gai honen inguruan eta Azurmendik egiten duen bezala deserosoak diren gaien inguruan, ez? Gai hau deserosoa da eta Azurmendik arrakastan die izan du deserosoak izan daitezken beste gai batzuk lantzen eta uste dugu hori zor diogula. Bestaldetik, azken egunak Gandiagarekin obran aurkitu ditugun aitzakiak, abisu bat ematen dugu aldez aurretik gu ez gatoz obran sakontzera, konprobatu dugu oso ondo hemen badagola jende asko obran, bueno, gu baino mila aldiz gehiago dakiena, baina bai aurkitu ditugu bertan eta horregatik bertako zita batzuk erabiliko ditugu aitzaki asko, gaia modu filosofikoari magaiari modu filosofikoan aurre egiteko eta adibidez, ba gazteengana eramateko. Eta azkenik konpromesuaren ideia. Aipatu da binda berriz Azurmendik konpromesu bat zeukala bere lanean, bere jardun hausnartzaile horretan. Eta guk kasu honetan ere konpromesutik hitz egiten dugu. Nolabait sentitzen dugu konpromesu bat daukagula gizartarekiko eta gazteekiko, baina gazteak ez dira gizartearen isla bat besterik ez. Orduan hori lantzeko ba kasu honetan foro honetan. Maitanek eta biok hitz egiten arituko garen tarte honetan, mundu mailan 48.000 pertsonak egingo du bere buruaz beste. Euskal Herrian urtero 300 pertsona inguruk hartzen du erabaki hori. Horien bi heren gizonezko dira eta heren bat emakumezko. Datu hauek hausnarketarako bide asko zabaltzen dituztela iruditzen zaigu, esaterako zergatik sexuen arteko kopuru desberdintasun hori. Fenomeno honi aurre egiteko 2019ko apirilean Euskadin suizidioa prebenitzeko estrategia publikatu zen eta bertan jokabide suizidaren nondik norakoak azaltzen dira eta hainbat estrategia eta prebentzio teknikak ere bai. Prebentzioan dihardu munduko osasun elkarteak, suizidioa osasun arazo publiko deklaratu delako. Heriotza beraz, hain intimoa, hain pertsonala eta hain pribatu den hori, arazo publiko bihurtzen da norberen erabakia denean. Jakin behar dugu, Ipar Euskal Herrian eta Euskal Herrian administrazioak erabiltzen dituzten irizpideak heriotza bat suizidio bezala hartzeko ezberdinak direla. Heriotzan ere, estatuak beraz badu zer esanik. Ipar Euskal Herrian, proportzioan suizidio gehiago daudela publikatzen da estadistiketan, baino zenbatzeko modua desberdina denez, ezin da konparaketa zuzen eta zehatz bat egin. Eta kontuan izan behar da, estatu espainolak erabiltzen dituen irizpideak ez direla erabat fidagarriak. Suizidio diren heriotza asko ez direlako kategoria horretan sartzen eta itotze edo erorketa edo istripu bezala zenbatzen direlako. Era horretan ondorioz kopurua gutxitzen da, kasu batzuk eskutatzen dira eta horrela tabu ere indartzen da. Izkutupeko ilun edo tabu mantentzen da bestalde, bai, jendartean dauden hainbat uste faltsu edatuak daudelako. Esaterako, norbere buruaz beste galdetzea edo hitz egitea arriskutsua izan daitekela, eragin dezakelako, eta behar bezala hitz egitekotan, sentsazionalismotik urrun, ez da zertan horrela izan behar.
Eta beste uste faltsua da, arazo larriak dituzten pertsonek soilik burutzen dituztela. Horrelakoak. Aurreritzi horiek atzean ustea, urjauziarekin aurrera egitea dela pentsatzen dugu, eta, bueno, ba horregatik, gaude hemen. Honi buruz hitz egingo genuela erabaki genuenean, ez geneukan argi zer esan nahi, edo zein zentzu zeukan suizidioak, eta ez genekien zein toki eman ere gure mundu ikuskeran. Hausnartzeko gelditu ginenean, hasi zitzaizkigun barneak mugitzen, ba, gure ikaslei bezala, eta adituen hitzak entzuterakoan edo irakurtzerakoan galderak eta zalantzak bikoizten zitzaizkigun. Ohartu ginen beldurretik hitz egiten genuela, beldurra sentitzen genuela ere bai, galdera berriak sortzen zitzaizkigunean, eta ikusi dugu suizidioaz hausnartzeak gure heriotza jartzen digula aurrean. Eta ez bakarrik hori, are gehiago, gure bizitzaren gainean daukagun boterea agerian uzten duela. Gure bizitza benetan gure esku dagoela, ohartarazten digula. Eta ze pisua, ze erantzunkizun handia, ez da? Guk aukeratu ahal izatea, bizitzen jarraitzea, ala ez. Azurmendik idatzi zuenez, askatasuna duen aberea izateak, natura gisa bukatu gabea izateak, beraz berak burutu beharra bere burua, beraz erantzukizunak, kontzientziak, beraz berak eraiki, erabaki beharrak bere existentziaren zentzua, zelako posibilitateak eta problemak ekartzen dizkion gizaberaren bizitzari. Eta horrela da, askatasunen nauziaz kezkatzen den filosofoa dela Azurmendi, esan digute lehen, eta askatasunen nauzia zen hain zuzen ere, galderen artean errepikatzen zitzaigunetako bat. Ea norbere buruaz beste egiten duenak askatasunez egiten duen. Ea askea den bere bizitzarekin amaitzen duena. Norbere buruaz beste egiten duen pertsonalen jokabidea askotan eromena, nahazte psikologikoei heltzen zaio, ba, depresioa edota kontrola ezinak diren beste edozein portaera arazori. Gaixotasun fisiko sendaezin fase terminalari, une kritiko bati. Lasaitasun eta askatasunez hartutako erabakia ezin daitekela izan esaten zaigu. Bere burua hiltzea aukeratzen duenaren erabakia zentzutasunetik kanpo usten da, eta egiten duena nolabait umetzen da, heldutasunak entzen zaio. Ez dugu guk inondik inora zalantzan jartzen, bere buruaz beste egiten duen batek nahaste edo pairamen psikologikorik izan dezakeenik, baina horrela alda beti, derrigorrez. Bere buruaz beste egiten duenak sufritzen badu, hori esaten baita, sufrimenduaren menpe egoteak askatasuna kentzen aldio derrigorrean. Denok sufritzen dugu noiz edo noiz, eta aske jarraitzen dugu gure burua definitzen. Gure askatasuna mugatua baita beti ere. Horregatik galdetzen dugu, sufrimenduaren baldintzapean egotea ez den askatasuna mugatzen duten baldintza horien arteko beste bat. Eta ondorioz nahikoa ez izatea askatasuna kentzeko bere buruaz beste egiten duenari. Bestalde, bizitzen jarraitzea derrigorrez aukeratu behar den zerbait baldin bada, bizitza absolutizatzen bada, edozein bizitza bizigarri dela suposatzen arituko ginateke. Edozein bizitza mota eta edozein baldintzetan. Eta zer da bizitza bizigarri bat? Honi buruz ere aritu gara aurreko mahaietan, ez da? Zer da jendarte bizigarri bat? Hume planteatutako galdera ekarri nahi dugu mai gainera gaian sakontzeko. Eta galdera hurrengoa da, zein maila arte merezi aldu bizitzeak? Humek esaten zuen ez zuela uste inork bere bizitza alferrik botako zuenik merezi zitzaion bitartean. Baina zertan datza merezitze hori? Bizitza astunegi bilatakatu denean, nekea nagusi denean, norbere buruarekiko nazka sentitzen denean,
sistemanekiko gogaitasuna nagusi denean, norbaitek bizitza bizigaitz bihurtu zaiola, ala bizitzeak merezi ez diola ondorioztatzea, posible bihur daitekeela jarri nahi dugu mahai gainean galdera gisa. Aukerarik ba al dago bizitzen jarraitzeak merezi ez duela onartzeko? Erabaki intimoa da, azkenean. Norbere esku dago zein jendarte den bizigarri erabakitzea, baloratzea, eta baita bizitzaren zentzua eraikitzea ere. Zentzua ez datorrelako bizitzak naturalki emana, ipini egin behar baita. Bizitzaren zentzuaz orokorrean hausnartzea azken finean iruditzen zaigu dela norbere bizitzaren zentzuaz hausnartzea, minuskulaz idazten den bizitza horretaz hausnartzea. Eta hausnartze prozesu horretan, gogamen prozesu horretan esaten da bere buruaz beste egiten duenaren ideien artean urrengo biak daudela. Alde batetik, bere barruko sufrimenduak ez duela inoiz bukatuko, eta bestetik, familia hobe egongo dela bera gabe. Eta etxipena darien pentsamendu horiei. Eta bizitzak itxaropena behar du bizitzeko. Baina beste ideia batzuk ere topazitezken. Edo zein presiotan ez dudala bizi nahi. Deskantzatu nahi dudala. Non nahi ikusten dudan miseria eta injustizien aurrean eriotza aukeratuko dudala. Munduari kontra egin nahi dio dela. Familia kapasa izango dela. Hau gainditzeko. Matxina da izan dadila nire eriotza. Zeinenaki. Eta bizitzan jarraitzea erabakitzen dugunok, non topatzen dugu itxaropenerako ate bat bizitzan bertan. Aterik edota etxipena onartzeko biderik ba al dago bizitzan bertan. Eta gure ustez, eriotzaz filosofia egiteak eta norbere buruaz beste egiteaz filosofatzeak ate berriak zabaldu ditzake. Arteak, idazteak, sortu ditugun harremanek, Arantzasun dantza eitea, norbere bidea bilatzearen abenturak, ipuinak, mendira igotzeak ere bideak zabalditzake. Tamen, Asurmendik azken egunan Kandiagarekin liburuan daukan zita bat ikusi duguna eta uste duguna oso egokia dela. Mendira igotzean beste mundu bat bilatzen duzu, bai, baina zeure barnean. Beste zeu bat, diferentea, etortzen, igotzen, inoiz ez ailegatzen, eta beti ailegatua nolabait. Eta gian gero izan daiteke, egiaren parte bat hori ere, gailurreko argi posiblearen eta bideko txoriak entzuteko ideiaren posak lagun egiten eta laguntzen diola mendizalearen egin alari. Baina egintzaren egiazko zentzua egintzaren beraren barruan dago. Ez dator kanpotik emanda. Zentzua bideak dauka, ez gailurrak. Edo hobe, zentzua mendizaleren erabakimenak eta alegintzak dauka. Ez da gure erabakia izan jaiotzea, baina bizitzan aurrera egitea gure esku dago. Gertuko baten suizidioak erakuts dezake ezin dugula inondik inora, inguruan ditugunak ehuneko ehunean kontrolpean izan, eta gure jabetza bakarra izatekotan gu geu, garela. Ingurunea erori daiteke, harremanak galdu eta doluan gure burua bestera batez eraiki behar izango dugu. Egoera ekonomiko-soziala kaltetu daiteke, egoera politikoa trakestu. Eta horregatik iruditzen zaigu bizitzan aurrera egiteko norbere buruarekin aski izan behar garela. Edo gutxienez interesgarri iruditzen zaigu ideia hori. Kontzeptu berri bat topatu dugu kongresurako prestatzen egon garen tarte honetan, eta naiz eta hasieran arrotz egin zitzaigun, gustu handiz egin dugu gurea orain, Maitanek azalduko duen bezala, eta kontzeptu hori autoaskitza da. Alenik labur amaitzeko egingo dudana da, pizkat, hemen egin dugu hausnarketa, ez? Jarri ginen hausnarketa gaiaren inguruan ikuspegi filosofikotik, baina gero ere, adibidez gu irakasle garen enean eta gu biztanle eta gizarte baten parte garen enean, izaki erlazionalak garen enean,
Ba, ze kompromiso daukagun honekin, edo zer egin dezakegun prebentzio lanerako eta sare lanerako, ez gai honen inguruan. Naizta, aldez aurretik esaten dugun, ez dugula uste suizidio guztiak ekidin daitezkenik, eta zalantzan jartzen dugu behintzat, ea egin behar denik, ere guztiak prebenitu behar direnik. Baina ikusten ditugu bi zutabe. Alde batetik da erresilientziaren lanketa, hitz hori azken urtetan eta batez ere feminismotik eta mai gainean asko jarri da, bueno, feminismotik jaso dugu, baina leku askotatik, baina bakizue dela egoera zaiekin elkar bizitzeko gaitasuna edo malgutasuna, eta bai ikusten dugu gure institutuetan, ez dakit ezagutzen duzuen Mr. Wonderful, gure lagun etzai amorratua da, baina gure ikasle guztien agendak, Instagramak, eta beteta daude Mr. Wonderful, merchandising itzela dauka, eta adibidez Instagramean sartzeko ariketa egin genuen, eta ditu pilo bat jarraitzaile milioika, gure ikasle gehienak daude hor, eta ditu horrelako esaldiak gainera espainolez, aurkitu dugu bakarrik, eta uste dut Azurmendiren itzaldi batean atzpimarratu behar dela, honetan ez dugu sortu euskeraz, ez dut uste sortu behar dugunik, baina adibidez, pues la vida está llena de cosas bonitas, por ejemplo tú, o si te esfuerzas no habrá sueño que se te resista, o tus sueños son más grandes que tus miedos, horrelako esaldi wonderful hoiek. Ez da uste dugu, hau gizarte berriaren artean dagoen sentipen orokor bat da, guk gazteak jartzen ditugu adibide, baina heldutasunaren isla dira, eta pentsatzen dugu kontrako bidera eraman behar ditugula, ez? Resilientzia, hau da, gauza zaiekin ere, bizitzen ikasi behar dugu eta ondo bizi daiteke ere, naiz eta gauza zaien bat eukin ondoan. Frustrazioari aurre egiteko gaitasun hori landu, ez? Gugan eta gazteongan eta guztiongan. Eta bigarrena da autoaskitzaren kontzeptua. Uste dut, ez dakit nori izan den, baina Idurrezki Zabalek uste dut hortik aipamenen bat egin duela, gutxi guk ez genuen ezagutzen hitza bera, hitza, baina asko gustatu zaigu. Nor bere buruarekin nahikoa izatearen ideia hori, ez? Bilaketa etengabean gauden gizarte batean gaude, kanpoan bilatzen, aber, ez dakit, ba hori lehen aipatu da, ez? Eta gero karrera, eta orain, ba, ez dakit, modan jarri da ere, helburu bezala, ez dakit ze musika festival, dagoena hiru hilabete barru hori da nire helburua, eta gero, ez dakit ze. Eta pentsatzen dugu, landu behar dugula ere, barruan lantze hori, eta norberarekin nahikoa izatearen ideia hori, landu dezakeguna gurekin edo gure esku dauden gauza simple baina der askora joz, ba, izan daitekena filosofia bat, ez? Eta pentsatzeko ariketa hori, hausnarketa ariketa aktibo bezala. Edo artean, edo domeketan mendira joatean adibidez, ez? Eta nahi dugu amaitu Gandiagaren poesia batekin, iruditu zaiguna oso egokia gaiarekin lotuta, eta horretaz gain oso ederra bebai. Orduan, saiatuko gara horrekin amaitzen. Ez dakit denbora dugun. Bai, ba, laburra da. Vale. Da Gandiaren poesia da noa. Eta dio, larreko loreak zituen bere zoriaren zorikide hurbilen. Sortzen ziren eta zabaltzen. Norentzat zuen galdetzen. Norentzat dira loratzen, txilarren, arkaitzen bastertxoetan, hain eder, hain era askotako, hain lirain eta hain guren. Noizbaiteko norbaiten begirada harina izan zezakeen onenean ere. Hala ere, han ziren, han zeuden, labur bazen ere, beren berentasuntxo gozoa osorik eta osoan agertu eta eskaintzen. Desinteresatuki. Zabaltzen diren loreen arrazoi ulertezin apalez. Onaina. Eskerrik asko.